jendearentzat beste antolatzea. Kentzen badugu, zinez turismoarentzat bai agin. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan milaka eta milaka dira herritarrak, milaka eta milaka dira gazteak, etxe bizitza bat eskuratzeko izugarrizko zailtasunak dituztenak. Gure aburuz, lege honek tresnak eskaintzen ditu, etxe bizitza eskuratzea errazagoa izan dadin. Nosotros ahí en el Consejo de Gobierno ya dijimos que nos oponíamos, que no estábamos para nada de acuerdo y de verdad entendemos que no tiene una justificación sólida. Eta gaur biztanleria aktiboaren inkestaren datuak publikatu dira. Langabezia tasari dagokionez, langabezia tasa jaitsi egin da, 22.900 langabe gutxiago daude Hego Euskal Herrian. Lakoak nekazaritza ministerioari Errioxako esklusibotasuna bertan bera uztea eskatu dio. Izan ere, Gobernu Kontseiluak iragarri duenez, Jaurlaritzak ministerioari eskatu dio Errioxa jatorri izenaren estatutuak indargabetzeko. Bingen Zupiria sailburuak azpimarratu duenez, ministerioak errekerimendua aintzat hartzen ez badu, auzibide zuzendaritzara joko dute. Ekainean Espainiako nekazaritza ministerioak Errioxa sormarkak eskatu zuen esklusibotasuna onartu zuen. Sormarka uzten edo Arabako maaztiak sormarkara joaten diren maaztizainak, Errioxako izendapenera bueltatzeko urte bat merkaturatu gabe izan beharko dira. Horrela, Errioxako Kontseiluak inskripzio bikoitzak saihestu nahi ditu, batez ere Arabako maaztiak sormarkari dagozkienak. Orain Lakoa azaldu da erabaki honen aurrean. Bingen Zupiria sailburuak iragarri du Lakoak nekazaritza ministerioari eskatu diola Errioxa jatorri izenaren estatutuak indargabetzea. Bozeramaileak azaldu duenez, Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek uste dute estatutuen aldaketa horrek baldintzatu egiten duela Arabar Errioxako matz jabe eta ardogile askoren jarduna eta beraien eskubideak. Eta horregatik planteatzen du Jaurlaritzak elkarrizketa eskari hau eta bestela kontentzioso administratibora jotzeko baimenduta geratu da gobernantza saila. Arabako maaztiak sormarka aurrera eramateko prozesua behin eta berriz oztopoekin aurkitu da. Orain eteta dago proiektua, hala ere, Europa Batasunaren esku dago Arabako maaztiak izendapenaren etorkizuna. Guretzat zoriontzekoa da, azkenean nekazari batek matxa edonori saltzea askatasun enpresariala da, eta bakoitzak erabaki hartu behar du non nori edo nola saldu. Denominazio bat ona izateko, egin behar duena da, maaztizainei matxa ondo ordaindu. Bestalde, Zupiriak azpimarratu duenez ministerioak errekerimendua aintzat hartzen ez badu, auzibide zuzendaritzara joko dute. Nafarroara egingo dugu saltorain izan ere bertan gobernua eratzeko negoziazioei ekin diete berriz ere alderdiek.
Sanferminak eta Espainiako hauteskundeen zurrunbiloa pixko bat pasata, Nafarroako gobernua eratzeko bilerak eta negoziaketak hasi dituzte berriz ere Nafarroako alderdi politikoek. UPNek sozialistei egin die deia, Bilduk ez dezan deus errateko. La estabilidad y la gobernabilidad de Navarra, del gobierno de Navarra, pero también de los ayuntamientos de esta tierra, en el contexto en el que Bildu no tenga nada que decir. Foru gobernuko jarduneko bozeramaileak errandu, PSN-ren, Geroa Bairen eta Kontigo Zurekin alderdiaren arteko negoziaketak garai egokietan ari direla duela 4 urtekoaren antzeko etorkizun batean. Cabe ninguna duda que habrá una pronta resolución de acuerdo y de estabilidad política como se ha demostrado en esta legislatura. Foru gobernoko bozeramaileak ziurtatu duenez, bi gobernuen arteko elkarlaneko ibilbidea oso positiboa izan da. Eta beraz, horrek foru komunitatearendako eta bere herritarrendako maila on guztietako akordioak ekarri omen ditu. HTA edo Nafarroko ubidea bertzeak bertze. Bilduk bere aldez ere errandu edo zer eginen duela eskuinak ez gobernatzeko. Gogora dezagun PSOEk Bilduren abstentzioa behar duela Nafarroko gobernua osatzeko. Eta eguraldiari dagokionez, meteorologia agentziek abisu horiak ezarri dituzte ostegun honetarako prezipitazio handiengatik Euskal Autonomia Erkidegoko barnealdean eta Nafarroako zati handi batean, ipar mendebaldeko muturrean izan ezik. EAEren kasuan, Euskalmetek abisu horia iragarri du 3etatik sartuko da indarrean eta gaueko 9 arte luzatuko da. Ebrondoko eskualdeari, Bizkaiko eta Gipuzkoako barnealdeari eta Araba erdialdeari eragingo die. Eta gaizaldatuta Tristainen 3. gradua atzera bota dute berriro. Espainiako Auzitegi Nazionaleko lehenengo zigor salak ebatzi du grado progresioaren kontra. Sare plataformak bihar mobilizatzera deitu du Donostian. Agian hasieran bertan ekibokatu ginen. Euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin. Esna kantu bat abestu genion, ze aska utxari, takoiz batez el puertoko gartzelan. Eta Euskal presoen askatasuna denonarekin bat egin arte arraunean jarraitzen dute 10. itsasmartxan. Euskal presoak etxera ekarriko dituen olatua hartzera doaz Plentzian larun batean hilaren 29. Lurretik, uretatik eta airetik martxa egingo da. Gure askatasuna barreiaturik Espainia, Euskal presoak ala ituzte. 10. itsasmartza egingo da uztailaren 29. Plentzian. Lurretik, uretatik eta airetik martxa egingo da Euskal presoen etxeratzea aldarrikatzeko. Ez genuen espero 10. itsasmartza batera heltzea, baina gogoekin, indarrekin, egia da gauzak aldatu indirela bebai, itsasmartza urteak pasala gero eta indar gehiago hartu izan du, jendeantzako plan polita bihurtu da. Etxerat, presoen zenideen elkarteak urteak daramatza, euren zenideen oinarrizko eskubideak errespetatuak izan daitezen manifestazioak egiten Euskal Herriko hondartza askotan. Eta duela 10 urte, Plentziako bizilagun batzuk, elkartu ziren zenideak itsasadarretik zalupa eta piraguekin laguntzeko.
eta itsasmartza deitzen den ekimena horrela sortu zen. Bere momentuan, etxeratek beti ondartzen egunean konzentrazioa egiten zuen ondartzan, eta plentzean pentsatu genuen uretatik txemidei lagundu alizatea, animak emoteko, eta txozer ezberdina egin alizateko, ez? Hori izan zen orain dela 10 urte, gero eta gehiagora doa konbokatoria, eta gaur arte heldu gara. Euskal presoak Euskal Herriatu arren oraindik salbuespen politikarekin bukatu behar dela eskatzeko beste urte batez itsasmartza egingo da. Izan ere, gertuago egon arren Euskal preso, iheslari eta deportatuen etzeratzea aldarrikatuko da. Azkenengo urteetan, egoera nahiko aldatu da, presoak azkenean urte askotan Euskal preso Euskal Herrira lelopean ibili gara lanean, egia dago egun presoak Euskal Herrian daudela, baina presoak kartzelan daude, presoak etxean nahi ditugu, azken nahi ditugu, eta azkenengo presoak kalean egon arte, hor jarraituko dugu. 10 urte beteko ditu itsasmartzak eta horregatik berezia izatea nahi dute. Egun osoko egitaraua antolatu dute, ekitaldia, martxa, bazkaria, ur kontzertua eta askoz gehiago. Nazioarteari begira, Europar Batasunak 150 milioi euro emango dizkio Tunisiari mugako kontrol zorrotzagoak esartzeko. Ildo horretan, 100 asilo bilatzaileek protestak egin zituzten aurreko hilabeteetan. Eta lan arloan, LAF, Comisiones Obreras, USO, ELA, UGT eta independenten sindikatuek osatzen duten Pepsiko edari konpainiako Etxabarri Binako botilaretzako batzordeak 2 greba egun deitu ditu, uztailaren 26 eta 27-rako. Arrazoi nagusia 2021-etik soldata izoztea da, eta ordutik ez da lortu enpresarekin horren inguruko akordiorik. Atzo, greba arrakastatsua izan dela adierazi zuten, goizeko txandan produkzio lerro guztiak geldirik egon baitziren. Eta kulturarlora salto Euskal Herriko festei helduko diegu. Gasteizko jaiak hasteko ezer gutxi falta da eta Zeledon San Miguel Elizako dorretik jaitsiko da abuztuaren 4an. Txaro Arrazola, Andra Mari Zuriaren jaietako pregoilaria izango da. Bere ibilbideagatik, hiri honenganako maitasunagatik, bere konpromiso sozialagatik, arrazoi asko daude bera aukeratzeko.
Eta kirolarekin jarraiki, Nazioarteko Pilota Federazioak larunbat honetan bozkatuko du Euskadikoa bere kide izatea onartzen duen ala ez. Bozketan parte hartzen duten bi herenen babesa behar da estatutuak aldatzeko. Egun, 33 herrialdek osatzen dute ordezkaritza Nazioarteko Federazio horretan, eta estatutuak aldatzen badira, beste bozketa bat egingo da Euskadiko Federazioa kide gisa onartuko duten ala ez erabakitzeko. Futbolean berriz Osasunako lehendakaritza jokalariak eta zaletuak pozik dira Osasunak Europan lehiatzeko aukera izango duelako. Ekainean, UEFAk talde gorritxoa lehiaketatik kanpo uztea erabaki zuen, duela 10 urte zuzendaritzan izandako ustelkeria kasu batengatik. Prozedura luzea eta gero, kirol arbitrajearen auzitegiak eman du epaia. Osasuna Europako ligan arituko da. Froga berriei esker, UEFAk ondorioztatu du Osasuna duela ia hamarkada bat izandako gertakarien biktima izan zela. Eta beraz, Osasuna Europako txapelketan parte hartzeko kapable ikusten du. Gogora dezagun, pasaden ekainean UEFAko kontrol, etika eta disiplina batzordeko ikuskatzaileek talde gorritxoa konferentzia ligako datorren ediziotik karrikaratzea iradoki zutela, naiz eta jokalariek zelaian pase hori ongi irabazia izan. 2013-2014 denboraldiko garaiko zuzendaritza taldearekin gertatutako partiden iruzurrengatik piztu da auzia. Bertzeren artean Betiseko partiduan jokalariak erosteagatik. Presidentea kontenta azaldu da. Muy contento porque al fin y al cabo pues han sido 2 meses bastante duros. En el sentido de que hemos estado demasiado pendientes, no solo la Junta Directiva, sino todo el osasunismo de lo que podía pasar. Beraz, Osasuna agorriaren 7an izanen den konferentzia ligako playoffetarako zozketan parte hartuko du. Kanporaketa agorriaren 24an eta 31an jokatuko da. Hala ere, UEFAk disiplina prozedura abiatu du Osasunak prozesu horretan justizia arruntera jotzeagatik. Baina eskerrak horri, Europan lehiatzeko aukera ez du galdu. Beraz, zaletuak pozezoratzen eta agenda antolatzen etorriko diren partiduetara bidaiatzeko irrikaz. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Ongi izan.